izugarri gustatzen zaio Amona Mirentxuren etxera. Gure etxeko txikiek oso harreman berezia izaten dute Aiton Amonekin. Lagunak dira, sekretutxoak dituzte. Hala ere, batzuetan, Alzheimerra harreman estu eta berezi honetan sartzen da. Etxeko txikienei, Alzheimerrak eragiten dituen aldaketak azalaratuko zaizkie, istorio harrigarrien bitartez. Gerta daitezkeen aldaketak normaltzaz eta irrifar txikiz onartzea izango da saio honen helburua. Martin eta Mielen solasaldiak, Izar eta Amona Mirentxuren abenturak eta kontu gehiago entzungo ditugu Miruri esker. Gainera, kantatu eta dantzatzeko aukera izango dugu.